José Félix Jr., Ryan Carr, Antonio Di Marcoren aurka puntuetara galdu zuen 10 saltotan. Eta azkenengoa, azkenengo porrota, 2018ko agorrilean Arnold Barbosaren aurka. Arnold Barbosa oso bozelari bikaina da. Hemen dator Kerman. Morgako mutila, 27 urte. Metro bat, 77 cm, 79 kilo, 900 gramo. Aurreko neurketan erabili zituen eskularru berberak, ezta? Hori ematen du bintzat. Kolore zurigorria duten eskularrua. Eta zaldilez eginikoak. Bai, bai ez datuta, Pedro Mari. Guante berberak. Baridu di, sinizkeri arraro horik ez daukala Kermanek, zebestela horrota jasota gero Consejo Mundial de Boxeo batzuk dena aldatzearen aldekoak izaten dira al equipo Millennium Promotions auxiliado en la esquina por el Manuel López con un récord profesional de 38 combates 25 victorias 21 de ellas por KO 9 derrotas y cuatro combates nulo desde México. El Muecas, Luis Rafael Solís. Horri ikusi dituzu zenbakiak, 25 garaipen, galdutako 9, berdindutako 4 eta y en el rincón nik betiko rojo. Teoria erabiliko dut. Perteneciente al equipo duen, de MSZ. Maia ona dauka, gogorra da, eta mendera gaitza. Zaila bentsat, mendera. Ricardo, baidatu haikusi duenean, burura etorri zitzaitean beti aipatzen duzu hori. Bai, ze, lau berdinketa asko dira, eh? Bai, bai, bai. Inigo, con un record profesional de 28 combates. Eta orain, zenbakiak. 27 victorias. 22 caos y una única derrota, el campeón de España y dos veces campeón de Europa, el revólver de Morga, Kerman Lejarre. Este campeonato latino del Consejo a una distancia de 10 asaltos de 3 minutos. Referee encargado de este combate, Mr. Vanderbilt de Bélgica. Jueces encargados de puntuar, señores Ayoza de Huelva, Lázaro Carrasco de Madrid y Pablo González de Madrid. Supervisor del Consejo Mundial de Boxeo, Manel Verdonce. I spoke to both of you in the dressing room. Obey my commands at all time and protect yourself at all time. I don't want to see punches lower than this. Lehen bat eta orain bi. Rabbit punches and no kinder. Eta Danielek. Nahi bestian hitz egiten du bagazteleraz. Moldatzen da, moldatzen da. Bueno, hor esan behar zaiena badakite bozulari sobra ere. Paco! You ready? Eskarmentu ondiko epailea da Daniel Vanderbilt Belgika. Así da norgeia. Bestalde batetik esan behar da Andoni Gago Kerman Lejarragak superwelter pixuan egingo duen lehenengo neurketa dela. Eta Kermanen ezkerra iritsi zaionean Soliseri egin duen keinuak bueno, ezusteko arena antza zuela iruditu zait. Hala eta guztiz ere ikusi dugu, erantzuteko inolako zalantzarik ez duela izan. Eta abiadura handian ateratzen dituela bere eskuak. Ez ezkerkada zuzen bat zartu dior Germanek eta gero krotxeta. Ondo babestu du bere ezkerra alboetatik. Zaiatu da baina aurpegia oso ondo babestu du Kerman Lejarra. Latikoa sartzen saiatu da mexikarra, dena den
ez du zirrikitu ikusten morgakoak, naiz eta gero eskarkada bat. Eta berak ere, Kermanek ezker zuzera esartu dio hor, distantzi justu atzego bat ezikarra, erantzun adegina eskuri gantxoa eta ezker zuzetak erabiliz, baina helburura iritsi gabeak. Hor bai, leukabilkada bat iristea lortu du. Mexikarrak Solisek. Eskarkada zuzena, bete-betean Luis Solisen aurpegira. Iretsi eta bere ara, erantzun ahalegina. Este bat. Zuzena bai. Eskerrarekin ahalegin berria mexikarrak. Baina distantzia hartzen ari zaio, eh? Morgakoa, eskubi asartu dio oraingoan. Eskubi zerantzun mexikarrak. Hor bai. Ezker sendo bat. Iretsi bat izan du. Solisek. Eskubi krotxetarekin ahalegin berria. Ezkerra. Este behin ere sartu dio ezker krotxeta. Bai. Kermanek. Baina orain arte. Arazorik gabe iretsi ditu, eh? Atzera pausoa, distantziari kanpo utzi. Uau, hor bai. Hor, kaino jatera du, eh? Morgakoak. Bi eskarkada zuzen. Krotxeta erabili zeratzen alegina. Lehenen bueno, komaitu da. Zur eta kerba nagusi. Eta kontrolatzen. Bai. Eh? Otz jokatu du. Batzutan beroegi aritzeko arriskua dauka morgakoak, kasu honetan lasaitasunez patxadas aritu da eta kolperik onenak bereak izan dira zalantzarik gabe. Beraz, lehenengo ekinaldia Kerman. Momentu batzutan atzematen zaio gehien bat estako denean erasoa alegin dean zertxo bait gehiago mugitzen duera bere gerria, baina nik uste dut horretan lan gehiago egin beharko lukela orain dikere. Box! Bigarrena! Segundo Ezker zuzena bitan erabiltzen alegin duda mexikarra, baina berari iritsi zaio Kermanen eskerkada. Krotxetarekin ere alegin berria, baina ondo. Ase eskuinka da. Lehenengo eskerrarekin neurri hartuta. Baina mexikarra da, Pedro. Bai, bai. Mexikarra lurrera botatzeko. Bota egin behar da. Arbola bai, bezala. Benetan. Eta zauriak irikitzea, ustut, orain dizailagoa dela. Eskerra oso ondo zuzenean, bete-betean. Bai, ara, albuetara nola mugitzen ari den, zertxo bai, erantzun alegina, baina ondo babestu du bere burua, hor bai, esku bat iritsi zaio, baina bere ala erantzun dio. Kermanek. Gantxoarekin ere alegin du da mexikarra. Horre, bai, zutatu egin dituzte. Kermaneri iritsi zaio, baina Kermanen aberetan gogor sendoa izan da, baina zirkinek egin gabe, irentsi du mexikarrak, eh? Luis Solisek ere KO kopuru polita dauka. Irabazitakoen artean 25etik 21 zenbaki ona dira. Estalde batetik 9 galdu ditu ere kontutan hartu behar da. Eta hau berdindu. Esta señale ona hor gertatutakoa. Beste kontra bat sartu zaio eta gero gantxo zerantzun dio Luis Solisek. Baina Kermanen ukabilkadak asko sendoagoak izaten ari dira, mexikarraren baino. Orain arte behintzat. Eta espero horrela jarraitzea. Ezkerra. Iristea lortu du berriro ere. Morgakoak.
Sartu, gantxoa Gerrik gurura. Sartu dio, batikoekin alegitza. Motx-motxean eta konbatean ahazten alegitzen ari da. Mexikarra. Gerrik gurua berrirore. Gogoarekin zigortu dio, eh? Bai, bai. Mexikarrak lurrera bota egin behar dira. Bai, bai, bai. Hauek ez dira belaunikatzen, otoitz egiteko baina. Gantxoa. Eskubia bera. Jarra jar matra jezurrea, ukabilka da benetan. Zetuak baina, Kerman erekita dago, eh? Bai, zauria dauka eta gainera buruan ematen du, eh? Bai, bai, bai. Hola. Oso goian. Ez da izango aurkariaren odola. Aurkariak ere badu odola, baina nahi iruditu zen Kermanek. Duela, horre eskubia gainera bi albo bietatik ezkerra oso ondo. Pasatzen dut ditu gantxo, jekeua! Az eskuinka da sartu dion. Kermanek. Kainoiarekin ari dira biak, eh? Ia, zauria daukan. Ba, bai, bai, hor buruan dauka zauria. Haze eskuinka da sartu dion hor, trotxeterara, matraia zurena. Solo, no aquí, no aquí. Accidentala, osea, no punto, istripo izan dela. Bai, nahi gabe, edo borondate txarri gabe, jotako burukada izan da, nunbait. Argi dago, ukabilkadaren ondorioz ez dela izan. Ukabilkada batekin hor, zauria irekizaila da oso bai. Ia ezin eskoa da. Buruaren ia gainekaldean baitauka. Zauri hori, Kermanek. Gustatuko litzei guke albaliz gertua botik ikustea. Zaila belarriaren goikaldean iaia. Belarria baino desente gora. Bai, bai, baina belarritik zuzen ezan nahi du. Bai. Eskerkada indartzuak, morgakoak. Beste ezker zuzena. Ezker zuzenak erabiliz erantzuna. Ikarrak. Beste ezkerkada bat, Kermanek. Abiaduraz bariatu zerantzuten alegitu da, eskubizu zena Kermanek eta aurkariaren erantzun alegitu ezer ezean. Geratzea lortu du. Ezkerra. Batikoak erabiliza alegin berria. Egurra. Eta iruditzen zaizu Pedro Mari, ez mexikarraren eskubi begia haunditzen hasia dela, eh? Baina kontuz mexikarrarekin. Hau gerra da, haure, eh? Ba, bai. Eta itxaroten genuen onorako zerbait. Mexikar bat ginean dagoenean. Beste esker zendo bi. Baina erantzuteko ez inolako zalantzarik, eh? Edo alde egitzeko baitzat. Beste esker zendoa. Eskubia, eskubi gantxoa erabiliz erantzuten alegitu da. Hor krotxeta iritsi zaio Kermaneri. Ondo Kerman lejarra, bolea antzera goiti bera eskuina sartuz. Eta nik esan gunuke mexikarra, naiz eta erantzun, eta erantzuten jarraituko du. Baina kolpeak sentitzen hasia dela, eh? Hori lezateke normalena, baina... Baina arrisko. Eskuinka hori. Ezkerra oso ondo, Kermanek. Ea. Luis, por favor. Gerritik bera jontza jola golpea eta denok ulertu dugu. Bai. Ezta? Berotzen hasi zaigu, Kerman. Eskuinka da indartzua. Ezkerra oso ondo kontran. Solizen ezker eskubi begiak gero eta itxura txarragoarekin, eh? Gantxo, polita, saiet, inguru handoz ingortu dio Kermanek. Ezker zuzena. Ondo, eskubia. Re, dios, baina ara eratzura, eh?
Bai, bai. Ez dira kermanerak bezain sendoak, hori ere atzematen da. Ezkerreta eskubiak berriro ere sendo, iristea lortu ditu kermanek. Ezkerra. Ezkerkada zuzenarekin amaitu da, hirugarren asaltoa. Egin dituen keinuak ez dira lege honekoak eta ikusgarriak, baina, bueno. Marito, igual. Mano izquierda arriba, mano izquierda arriba, mano izquierda arriba. Argitagona. Hor, eskarrarekin nola harrapatu dion aurpegia. Argitagona, Pedro Mari, aurkari xamurrik behintzat ez diotan ekarri, eh? Ez, aurrez ere bazekiten, eta gainera horrelako aurkari bat nahi zuten. Azken baten garaipena errez lortzeko moduko bozelari bat ekarri ezkero. Babai, garaipen bakeiago azaltzen da zure palmarezean, baina etorkizunari begira horrek ekarpen kaskarra egiten du. Bai, Kermanek ziurtasun bat behar du bere buruarekin momentu bat. Ya. Eskubiarekin arrobatu dio matraiz urra, Kermanek. Eratzun alegin ja, mexikarrak ez ere zean. Eskubiarekin utz berria. Eskubia ondo sartu dio Kermanek, baita ezker trotxeta ere. Beste ezker zuzen bat. Olea! Ase, eskuinka da eta gero ezkerka da zuzena. Baina beste burrakaldi bai. Batzu eta baino asko zotzago ari da jokatzen bai, Kermanek. Eta txokotik behin da berriz ezaten ari zaiote, eh? Lasai hartzeko. Ibelin burua Kermanek izikortzen alegin du zaio. Solis, baina... Ida bere burua momentu batzuetan ja mexikarra eta legez kanpoko gauzak egiten. Asina. Zuzenekin alegitzen ari zaio, guardia aldatu ere, aldatuta ere ikusi dugu mexikarra. Bera, lehen da biziko ezkarra, goikaldean. Alegin berria, hori ere, ez atxatxetako izan, eta eskerka da bikaina. Odolkia gordainetan emanez, Kerman, lejarra, beste behin ere bai, eta horiek ez dira neurria hartzeko zatutako. Ez. Beste eskubi. Ikaragarria, baita berriro ere. Kerman berotzen hasi da. Bai, bai. Danak buenakoak dira, eh? Bai. Alekoak dira, zalantzarik gabe. Ez dugu mexikarrak arbolak bezala bota egin behar dira eta hortan alegitzen ari da, eh? Ezkerrarekin ara, kalte, bai. Apurtuta dago. Benetan apurtua. 5, 6, 7, 8, hau kubabesa bota du. Nahi, ten, agur. Bai, bukatu da. Hau kubabesik ez du behar, Pedro Mari. Bai. Garaipen ikaina lortu du, Kerman Lejarraga. Bai. Beste batzuetan baino askoz pasentzi gehiago. Altza ezin da dago, mexikarra. Hori arraitzetu, eh? Bai, baina. Hori gertatzen da. Ez da, alegintzen ere, ari. Bekaldean, mexikarrak ere ez dituzte hartzen, Pedro Mari. Hori bokseo ezaera bat da. Bekaldean inork ezin dituela iretsi, eta ez da mexikarrak ere. Segundu gutxi falta ziren, laugarrena bukatzeko, baina ala ere... Ezin izan dio utzi Luis Solisek. Eta ze posa eta lasaitasuna hartuko zuen.